Gabon deizuela guztioi, Euskal Bake prozesuari Frantzian azaldutako babesa dugu hizpide gaurkoan. Izan ere, Parisko Udal Kontseiluan mozio bat onartu dute, abenduaren 9-rako bakegilek deitutako manifestazioaren alde eta Euskal Bake prozesuaren alde. Zehazki mozioa aurkeztu dutenak, talde ekologistako Jérôme Gleize eta komunistak ezkerreko frontea taldeko Nicolas Bonnet eta Rafael Prime hautetsiak izan dira, eta abenduaren 9-rako manifestazioari eta bake prozesuari sostengua adierazi nahi izan diote. Gleizeen hitzartzearen ondoren egin dute bozketa eta aho batez onartua izan da. Aieteko adierazpenari erreferentzia egiten dio onartutako testuak, apirilaren 8an eta erakundearen desarmatzea gertatu zela gogora ekarri dute bertan, eta akordarazi abenduaren 9an Parisen egingo den manifestaziorako bidean martxa handia abiatua dela espetxe. Biktimak, familiak eta gatazka honek ukitu dituen senide guztiak ere gogoan izan dituzte. Eta hain justu aurrera jarraitzen du joan den ostegunean Monde Marsaneko kartzela aurrean abiatu zen Frantziako espetxe birak. Astelehenetik orain arte Marseillako etapa egiten aritu dira eta preso baten gurasoen hitzak nabarmendu nahi izan ditugu. Asier Ezeizaren aitak eta amak Taraskongo espetxe aurrean argi utzi dutelako oztopoak oztopo beren semeari eta gainerako euskal preso politikoei babesa adierazten jarraituko dutela. Nosotros somos los padres de un prisionero vasco político que está en esta cárcel en este momento, en Tarascón. Él lleva ya 9 años en prisión. Primeramente estuvo 6 años en París y ahora está 3 años ya juzgado en Fresnes. Para nosotros el venir a verle es costoso primeramente porque es muy largo el viaje, segundo que es muy caro, tercero que en nuestro caso aparte somos los dos, tenemos una enfermedad grave los dos y no todos los meses venimos a pasar a hacer visita 2 días. Tal como nosotros hay muchísimos padres que viajan semanalmente, padres y amigos, para ver a sus diferentes familiares. Esto conlleva aparte el peligro de los viajes y la cantidad de accidentes que en ellos ocurren. De todas formas, seguiremos viniendo y seguiremos visitando a nuestros familiares, pase lo que pase. Nunca los dejaremos solos. Nosotros estamos normalmente con un tratamiento incluso de quimioterapia y durante año y medio yo he estado tratado todos los meses y aquí seguimos aguantando. Así que vamos a seguir dando ánimos a todos los familiares y amigos para estar encima de nuestros amigos. Hori euskal preso politikoen egoerari dagokionean eta ieslari politikoei lotuta datu bat da gaurkoan nabarmendu nahiko genukeena. Izan ere 4 urte igaro dira Biarritzen etxerako bidea seinalatuaz herria dugu arnas dinamikari hasiera eman ziotenetik. Eta ordutik 100 gora ieslari itzuli direla nabarmendu du ieslarien kolektiboak. Oztopo askorekin topo egin behar izan duten arren etxerako bidea egiten ari direla. Kolektiboarentzat ordea ez ezagutza da arazoa eta argazkia osatzeko ahaleginean ari dira. Horiek gaurko sarrera honetan nabarmendu nahi izan ditugun gaiak, baina bestelakoak ere badakartzagu gaurkoan lerroburuetara. Hezkuntzan zerrenda bakarra onartu zuen atzokoan Nafarroako gobernuak sindikatuekin adostuta. Horrekin batera, lan eskaintza publikoko deialdia 2018an egingo badute ere, lanpostuen eskaintza 2019an izango dela jakitera eman dute. Lab sindikatuak agerraldia egin du egoera baloratzeko eta bertan egonda Edurne Senosiain lankidea. Labek balorazio positiboa egin du hezkuntzako zerrenda bakarraren onarpenarekin, bai eta lep atzeratzearekin ere. Zerrenda bakarra ezinbestekoa zela adierazi dute berdintasuna bermatzeko. Izan ere, orain arte euskaldunen hizkuntz eta lan eskubideak urratuta zeudela salatu dute. Labek hasieratik esan du ez genuela inolako lep deialdirik babestuko baldin eta etzen zerrenda bakarrarekin egiten. Nolabait ere hori injustizi bat gertatzen ari zela, jakin izan zen injustizi horren irakurketa bat egiten eskubide terminotan ulertutan, batetik hizkuntza eskubideak daudelakoz atakatuta edo, bai? Eta bestetik lan eskubideak, bai? Nolabait ere lan eskubideak ere urratzen baitziren
jokatzeko modu horren bitartez edo estrukturatuta zegoen modu horren bitartez. Espainiako Auzitegi Gorenak Kutxabanki arrazoia eman dio IRPH indizeari buruzko auzi batean, indize hori erreferentzia izateagatik hipoteka baten interes klausulak baliogabetzen zituen epai bat atzera bota duala. Pisua du ebazpenak indize horiek oso erabiliak izan zirelako etxebizitzen burbuilaren garaian eta aurrez bi epaitegik emandako ebazpena deusezten duelako oraingoak. Emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunaren atarian, indarkeria matxistaren kontrako adierazpen instituzional bateratu aurkeztu dute Bilboko Euskal Herria Bilduk, Udalberrik eta Goazen Bilbaok. Bilbon ere indarkeria matxista lehen mailako arazoa dela adierazi dute eta urtarril eta abuztu artean 2016ko datuekin alderatuta indarkeria kasuek 130%ko igoera izan dutela jakinarazi dute. Indarkeria matxistari aurre egiteko protokoloa onartzea. Indarkeria matxistaren aurkako behatoki bat eta violentzia honi aurre egiteko plan bat martxan jartzea. Indarkeria matxista terminoa modu normalizatu batean erabiltzea. Berdintasun sailaren aurrekontua handitzea, udal aurrekontuaren 1%ra heldu arte. Ikusten duguna da, zorako 25 bezalako egunetan egiten diren adierazpenak hutsak direla, eta gainera guretzako askotan larriena dela da mugimendu feministaren hainbat adierazpen edo hainbat kontzeptu feminista bai barnebiltzen dituztela adierazpen instituzional horietan, baina hortik haratago ezer gutxi. Egunerokotasunean eta egun hauetan gainera udal aurrekontuekin aurrera tatxera gaudela, argi eta garbi ikusi dezakegu berdintasun politikek zer nolako pisua daukaten Bilboko udaletxearen kasuan, pisu gutxi, oso gutxi ez esateagaitik, eta gainera konpromesu errealak falta zaizkio udal aurrekontu horri. Goizeko 10:00 hasi dira deklaratzen 2016ko Sanferminetako talde bortxaketako 5 akusatuak. Abokatuen eta akusazio partikularraren galderei erantzun diete, baina ez herri akusazioak egindakoei. Haietako 3 abokatu Agustin Martínez Bezerrak azaldu duenez, ez baita beharrezkoa Iruñeko udalaren eta Nafarroako gobernuaren ordezkarien galderei erantzutea. La representación que ejercen el Ayuntamiento de Pamplona y la Comunidad Foral es puramente testimonial. Gabon eta ongi etorri Nafarroa gaur saiora, ohikoa. Gaiarekin lotuta berezia egin zuten atzoko Nafarroa gaur debatea gurean, emakumeenganako indarkeriaren aurkako egunaren atarietan egonik, 8 emakume elkarrizketatu dituzte eta gaiaren erpin desberdinak landu. Gurean gaur honetan lagin bat ikusteko aukera izango dugu. Kataluniako prozesu subiranistarekin lotuta abian diren auzi guztiak gorenean batzearen alde dagoela azaldu du Carmen Lamela epaileak, argudiatuta antolakunde konplexuko kideak direla ikertzen ari direnak. Antolakunde hartan bakoitzak funtzio bat dauka epailearen arabera, Kataluniaren sezesioa lortu eta hura errepublika independente aldarrikatzeko konstituzioaren eta estatutuaren ordena urratuta. Bien bitartean, Kataluniako presidente orde Oriol Junquerasek aske gelditzea eskatu du 155. artikulua bete egin duela argudiatuta. Gauza bera diote, espetxeratuta dauden beste kontseilari batzuek ere, Jordi Turulek, Josep Rulek eta Joaquin Fornek ere aurkeztu dituzte helegiteak. Horrez gain, hauteskundetara aurkeztuko direla nabarmendu dute, Rulek eta Turulek eta aske uzteko eskatu diote epaileari. Bereziki kritiko agertu dira erabaki horrekin, Ciudadanseko Ines Arrimadas eta Kataluniako Alderdi Popularreko buru Xavier García Albiol. El senyor Junqueras no s'ha tornat constitucionalista ni s'ha tornat a favor de la unió dels espanyols i dels europeus a dintre de la presó. O sigui que jo crec que és una estratègia que jo respecto des del punt de vista judicial, però que políticament que ningú s'enganyi. Si tornen a governar, tornaran a fer el mateix. A Junqueras y a Puigdemont especialmente no les puede salir gratis decir ahora que todo era broma, que la República se acabó en el momento en que se cerró el Parlamento de Cataluña. Pero ¿qué cachondeo es ese? Abenduaren 21 egingo dituzte Katalunian hauteskundeak eta independentziaren aldeko alderdiak ez dira elkarrekin aurkeztuko. Horretarako hainbat saio egin dituzten arren. Alderdiek norbere programarekin aurkeztea hobetsi dute, baina guztien programetan jarri nahi dituzte adostutako puntu batzuk. RSek eta Junts per Katek 9 puntu adostu dituzte eta orain KUPek ere haiekin bat egitea nahi dute.
Presoak askatzea, erreferendumaren kontra egiteko Kataluniara joandako poliziek handik alde egitea, 155. artikulua baliogabetzea eta instituzioak berreskuratzea daude adostutako 9 puntuen artean. Mariano Rajoy Espainiako gobernuburuari eskatzen diote Europaren aurrean konpromiso hartzeko bozetako emaitzak errespetatuko dituela. Autodeterminazio eskubidea libreki baliatu ahal izateko herri akordio handia egitea ere badago puntuen artean. Eta gainera, helburua da hauteskunden ondoren negoziaketa prozesua abiatzea, Katalunia independentea onartzeko eta errepublika demokratikoki eraiki ahal izateko. Bakupek iragarri du 9 puntuak ondo aztertzen ari dela eta asko dutela esateko. Bien bitartean 2018an galdeketa ez egitea erabaki du Gasteizko Gure Eskudagok. Arabako hiriburuan, asteburuan egindako bilkuran, datorren urtean Gasteizen herri galdeketarik ez egitea erabaki dute. Hala ere, lanean segituko dute eta erabakitzeko eskubidearen aldeko dinamika zabaltzen jarraitzeko talde sustatzailea eratzea ebatzi dute. Gerra krimenak, gizateriaren aurkako krimenak eta Srebrenikako genozidioaren erantzule izatea egozten zioten Ratko Mladici eta bizitza osorako espetxe zigorra ezarri diote Bosniako serbiarren buruzagi izandakoari. Haren aurkako 11 salaketatatik 10 arrontzat eman dituzte epaileek eta bizi osoko kartzela zigorra ezarri diote gaur oraindik askorentzat heroia denari. Helegitea jarriko duela iragarri du Mladicek berak.